nahi duzu nola. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko Euskarari du ekimenaren baitan antolatu ekitaldi honetara etortzeagatik. Gaurkoan Kike Amonarriz dugu gurekin, Euskal Filologia lizentziatua, Soziolinguistikan aditua eta Euskalgintzan aditua. Umoregile izandako eta oraindik ere badala esango nukenik. Txiskolan Nihiluzte Triguaren Berbak eta Burugero programetan ere lan egin du, umorea beti lagun izan duela. Gaurkoan Euskararen bidegurutzetik liburua aurkeztera etorri zaigu. Euskalgintzan aspalditik esaten da Euskara ataka batean, ataka latzean dagoela. Azken 20 urtetan ezagutzak izugarri gora egin du, baina erabileran jauzi hori eman ezinik gabiltza. Beraz, oraintxe bertan urrats garrantzitsuak eta estrategikoak egiteko unean gaude. Dena dela, nik uste eta Kik ere pentsatzen dela uste dut, badauzkagu aukera handiak eta indarguneak ere zeregin horretan arrakasta izateko. Eta horiek eta beste gauza asko kontatuko dizkigu. Eta bukatzen duenean zuen zalantzak edo jaso ditugun galderei erantzungo die. Zuri utziko ditut hitzak. Eskerrik asko, Leire. Eskerrik asko etorri zareten hori, Pixate egoera berezi honetan, gutxietzen da, goitu behar, eta behartu zaudete ikusten egoikak. Itzeiten ari nahi zela batere bat ezazuek aldatu nahi bali modun bostu bezak. Ez utzi dena bukara dago, enrolla dituen. Zuek komentarioaren bat, galdera hori da zuen, nasa. Batzuk irakurriko zenuten, beste batzuk ez, irakurri zuen hori, gauza batzuk ezagunagoak egingo zaizkizuen, eta irakurri ez zuen hori, asesinoa zein den, ez dizuet esango. Gutxienez intrigurri hori mantentzeko, hori soluzio guztiak ez ditugu emango. Hau da urte askotako amets edo gogo baten fruitua. Urte asko neramatzen artikuluak, hitzaldiak, bestia, eta beti hau pixak borobildu, landu, sakondu, bigu eta eman, ordenatu, eta plazaretzeko gogoa bain, eta egia esan, beti mila histori, mila lio, eta honek behar du patxara bat, eta beti atxeatu, eta goen dara bi urte, xabe mendiguren nire junion, propio, esaten bihar. Kate motzean lotzen dana, egingo diogu. Baina oso kate motzean lotu batek. Eta oso kate motzean lotu nioen, eta ari eskerrak, neurri handi baten ere, atera da liburua. Azala ikusten duzuen, hemendik gertu da herri polit batekoa da, herri polit horretako bi behintzat dago hemen, eta intentzioa du, ekaitzi jarmendi, argazkiaren egitea, argazkilari trebea eta oso euskazalea gainera, eta ari komentatu nena, eta nirean behilatzen kokalekua, eta bidegurutza baten bila egitea, eta beti mendia etortzen da, ez. Gure bidegurutzea ez da mendia, gure bidegurutzea da kalean. Eta kalean, eta jendean, eta azkenean hau bidegurutze hiritar bat, kolore pizkara zeukena, jende bat, edade diferentetakoak, genero diferentetakoak, aurrea behira, eta hor zegoen, hogei beltzak, eta ostarteak. Eta pelikula bila. Egia zen oso pozik gelditu izan azalarekin. Gero liburuan kontatzen dienak dira bizipenak, irakurritakoak, hausnarketak, zalantzak, ilusiok, kezkak, handik eta hemendik jasotakoak, oso helburu divulgatiboa da. Ez da liburu espezializatu bat. Espezializatutako liburu askoren edukia eta emaitza ere badago bertan. Honek buruan neukan irakurle potentziala, zan
zuek, ikastetxeetako eta euskaltegietako irakasleak, edozein euskara elkarte edo euskaraldi batzordeko partaide, tribuaren berbakeko ikusleak, liburua hartu eta irakurriko zuena, ulertuko zuena eta irakurriko zuena errez. Eta saiatu nahiz ere terminologia hiperteknikoa baztertzen, eta hori balimodu baitzat esplikatzen zer da, eta gero badago zientzia, baina badaude emozioak. Eta gero izen asko dago. Hori bada, nik uste historia honetan asko preokupatzen naguna, da ez garela ari numeroekin, ari gara jendearekin, ari gara izan abizatekin, ari gara biografiekin, ari gara bizipenekin, ari gara lanpostuekin, ari gara oso gauzak gertuko, sensible eta benetakoak diren kontuak aipatzen, ez? Eta hori ere, saiatu naiz hor txertatzen, baita umore ukitu bat. Pasagau, baina nabaitu da ila, hori da bai. Azenta gaia, gaia batez ere da, une honetatik, abiatu nahi izan nuen, honek ere hitzaldi asko eman nau bidegurutzearen idea oinarri hartuta, eta hori oinarri hori hartuta, esatea, zergatik gaude bidegurutze batean, eta bidegurutze hori nondik eta gero urte hauetako hausnarketa horren inguruan txertatu, ez? Saiatu nahi liburu atalak independienteak dira, baina badaukate denak lotura bat eta ibilbide bat. Eta hori ere bai, liburu interaktiboa da. Ariketak daude, galderak daude, eta galderei irakurrak lehenengo erantzune irakurrak eman behar dio, eta gero batzuetan soluzioa atzerako dator. Erutzezeko horiare importantea da. Galderak egitea eta denok hausnartzea pizkat, edo pentsaraztea, eta liburu militantea da. Ez da liburu neutral bat. Liburu honen helburua da, irakurtzen duena, aktibaraztea, irakurtzen duena hausnartzeko elementuak ematea, eta baita ere elementu diskursiboak eta arrazoiak ematea, euskalgintzako eguneroko lanean erabili ahal izateko. Eta hoizio da. Orduan, guain egingo duana pixkat lagun printzipioa. Atal bakoitza zergatik dagoen, pixat zer dagoen, eta oze idea nagusi edo kokatzen ditudan bertan. Eta hori bainoen, eta eskerrik asko, antolazakei, aukera eskaintzagatik eta konfiantza izateagatik. Eskertzen da hori ere. Batzeket gaina, batzeket guardialako eta eskertzen da. Gauzak digan bezala. Leheneko atala honi buruzkoa da. Euskararen leko munduan. Eta hau sartzen dut, hemendik hasi nahiz, hau izan delako azkeneko urte hauetan izan ditudan hitzaldietan eta horrelako parte hartze publikoetan eragin handiena izan duen idea. Eta da eskalaren adibidea, gehionak ezautuko zuen, eta ikusiko zenuten tribuaren egune adibide batetik hartu duen ere garaian, eta esan, ostras, hemen badago, baina izan zen, lehenengo aldiz proba egin duen eskala, marraztu eskala, arrasaten euskalgintzako 70 lagunekin. Eta zer dira, zerrotik amarrera, munduko zazpien hizkuntzen artean, iztun kopuruaren arabera, nun da euskara. Evidentemente, eguneko erdik 0 eta 2 artean, beste jende asko 2 eta 4 artean, eta gero baten batek 4, baten batek 5, batek zantzun 6, eta hango guztik parra intzuten, optimista. Eta esan dagoen ez, euskara munduko hizkuntzen artean, iztun kopuruari dagoenez, behatzetik gora dago, isiltasuna, hori arrasateko, euskalgintzako muinak.
behin eta berriz egin dut, eta behin eta berriz errepiketu da hori, ez? Tribuaren berbetan egin dut unean, gau hartan bertan abaskotan kontatu dut, WhatsApp bat jaso nun, esan eskerrik asko, hemendik aurrea lo lasaiago egin duen. Azkeneko bi urteetan, Osakidetzan egokitu zait, maila ertaineko eta goi mailako arduradunei 4 ordutako formazio saioak ematea lidergotza linguistikoari buruz. Gehienak erderaz. Eta jasurek gehienak ere erdaldunak. Eta adibide hau 4 ordu eta erdi parian edo adibide hau da. Zaten eman, zakak egin komitatean, zaila. Ia dena, bitik bera, bita hortxan. Eta horren, hau, tribuaren berbetan sistema hori erabiltzen duen, iman bat, eta gira da oso polita dela, erantzun eman bainoren beti gora bitzen, Eta, azte zenean, 2, 3, 4, 5, 6 pasatzen duzunean, ja matematik esatu, bueno. Zazpia pasatzen duzean, ez dut ostia ez. Hoi, entzun ditezutu, atzien. Behatzi paratzen duzunean, trastea, eta buelta ematen duzunean, jendearen aurpegi egia, hola. Esplikazio ematen duzunean, jendeari erortzen zailo, burun daukan, eskeman mental. Zaune, puskatu egiten ditu, horre iritzi asko, hizkuntza txikia, hizkuntza hori guztia purtu egiten du. Batez ere gero, Wikipedian 29 garudet, bestia esatu zutak, baina hau zer da. Jendearen eskema mentala puskatu egiten du. Horretik, hasi nahi duen emendik iruditzen zait, gero, hau, lotzen dezunean, erantzukizunaren diskursoarekin, zate, gu hemen gaude, hizkuntza gutxituen artean, bizi berritze prozesu indartsu xamar bat, gure aurrade guztiekin bizitzen ari garen munduko herri bakarrenetakoa gara, eta horre erantzukizun, erantzi badaukagu, horre ja beste parametro batean batzen gaitu. Eta dut ezain, hau, ondo transmititzea, importantea dela, bai, esan gure autoestima dantzeko, eta gure herri gisa, eta komunitate lingüistiko gisa, duten erantzukizuna ere, erantzukizunaz jarraitzeko, ez? Eta gaurko berria, zenbat erantzua, bi horre daude, Errusiako hizkuntza gutxituen egoerari buruz. Irakurri? Eta esatzen, ostras, azaltzen dian, adibideak baino, hobi daude. Gehien zuenak, ez? Denak, bat dago tartarera edo epatxetuen, eta hor, hobeto daude, baina asko eta asko, esatzen, ostras, zaude, no? Osea, ez daude du baino bako. Joan den hastian, bi aste bete, egon da sekulako mugimendua, Txina barruan, Mongoliera dun iztunek protestak hasi dituztelako, Txinako gobernuak, Txineran ez da duelako hizkuntza sistema, eta nun, egon dia protestak, egon dia manifak, berri asko gehiago ere ez da iritsi, ikusten gehiago beste konfliktua sortu dela, ez? Joan den asteburuan, Maorien, hizkuntza Maoriaren asteburu izan zen. Urte behiten dute, Maoriak, zango eruke, ahobiziak, hori Manor Minerarek esatu zuen, ahobiziak 60.000 izango dira, ulertu, iztunez, aktibo, darra kontatuten da horretan dira. Hauteskundak dira jarrete honetan, eta orain artikulu bat azaldu zen, eran, iruzpalo behun, bertako alderdien proposamen linguistikoak zehazten zituzten, Eta gutxi gora bera, distantzia, esaten zen, una farra. Ezin bihurtzen, eta partido Maori badago, Zelanda berriari izena ere aldatu nahi duela eta ofizialki hautearoa sarri nahi duena, baina horiek oraindik ere izan zuten ordezkaritza baino galdu zuten eta guen badirudi berriro sartuko diala. Lehen ministra, orain Agert edo bada emakumea lehen ministra, hori nahiko aldekoa da. Eta egia da,
elebitasunaren aldeko oso programa sendoak egin izan dituela, eta bere bagara jaio zen, dela bi urte izan zuen, eta publikoki esan zuen, bermatuko zuela bere alabak bi hizkuntza jakitea, hori zelan alabiak pasan, adierazpen publiko importante bat, baina han ere esatez, ostras, hauek gainean muitzen, baina daude bezala. Hawaii izan diteke, bai da, eta iruditzen zait askotan, munduari gutxien begiratu diogula. Gehiagi begiratu diogula Kataluniari, eta Kataluniatik kanpo ere, baditugula beste referentzia interesante batzuk ere, jakiteko da. Horrek gure kokapena zehazten duela, gure ahultasun, gabezia, problema guztiekin, gu munduko hizkuntza gutxituen artean, non kokatzen garen ere, importantea da jabetzea. Ze horrek erantzukizun bat ere ematen ditu. Hori Garabiderekin batera, herri indigenetako ordezkariak etortzen dienean, hori sentitzen da. Hori liburuan jartzen dut, eta hori bizi izan dudalako ere da, nola begietara begiratuz esaten diguten, ezin diguzue jaiatu. Uste, sensazio hori eta hori ere motivaziorako, eta hori transmititzea hori gobernagarriai ere importantea da. Ez garela ari bakarrik Euskal Herriari begira. Hemen, aurrera eramaten ari garen borroka honek ere, ondorio, mundu mailako ondorio ere badituela. Hori, uste badan erantzukizun positibo eta motibagarria. Hau da, gutxi horrela, gauza gehiago daude, baina lehen bat da. Gero, bigarrengoa, hode paradigma aldaketa gauzan, badia urte batzuk, netzako izan da, bizitzen gertatzen dira, liburu batzuk irakurtzen dituzu, eta ja ezin dezu pentsatu ordura arte bezala. Aldatu izute, ostras, eta bat izan zen, Xabier Revizek, Navarra, idatzitako Navarrako historia soziolinguistikoa. Eta hori, arek, aipatzen zuen nola, aldatu da, bizkar, azken urte hauetan, esaten zuen esan, mapa honi, hau da, mapa hau edo antzakoak ikusi ditugu, mapa hau interpretatu dugula beti galeraren paradigmatik. Euskararen galera, euskararen atzeraka. Eta bere reflexioa zen, hola da. Euskarak atzera egin du. Eta atzera egin du oso arrazoi importante egatik. Euskara izan da, persegitua izan da, jazarria izan da, debekatua. Hori guzti hau da, gure historiaren parte da. Baina bere reflexioa zen, hori guztia ondo dago, baina hortik ez daukagu pista hundirik esplikatzeko zergatik gauden gu gaur hemen. Eta galdera, gu gaur zergatik gaude hemen. 2008 urtean, Hernani, horita osoan, Euskara inguruko, txapa bat aguantatzen. Euskara prepatzen eta txapi gaude gu hemen. Eta hori, galdera horri, erantzun emateko, paradigma aldaketa proposatzen zuen. Eta da, ez dezagun begiratu mapa galeraren paradigmatik, baizik eta biziraupenaren paradigmatik. Eta galderak aldatzen dira. Eta kasu honetan, galderak dira. Nola da posible, atzo arte, inoiz ofiziala izan ez den hizkuntza bat. Botere ekonomikorik izan ez duen hizkuntza bat. Botere politikorik izan ez duena. Literaturea irakurgarria eran egun arte. Euskalkietan banatuta egun dela. Elkarrekin ulertzeko problemak izan dituguna. Nola da posible hizkuntza horrek iraun eta 21. mendean bizi berritze prozesu batean sartuta dute. Zerk ekarri gaitu hona? Ondo. Bera reflexioa zen. Identifikatzen baldin badugu. Zerk ekarri gaituen hona, gure komunitatea zerk iraunarazi duen, hor bai eduki genitzake, pista hona, horrela begira. Eta galdera horren erantzunaren bila.
abiatzen ez, bigarren atalotan. Pista batzuk emateko, uste badiela hitz batzuk, oso klabeak dira. Zengo nuke, badagoela maitasun bat. Hizkuntzarekiko, herriarekiko, komunitatearekiko, badagoela justizia nahi bat, badagoela komunitate zentzu bat, eta guzti horrek ekarri gaituela. Eta badagoela barne prestigio bat. Besteak beste. Hori ezinbestekoa da bizirauteko. Ez da nahikoa bizirauteko. Ordeak beste kontu batzuk gardia. Ordeak gardia, botereak, gardia legeak, baliabideak eta horretara. Baina zu hori gabe beste guztia krak egiten du. Eta horren adibidea, gertuenetakoa Irlanda dukagu, baina bilatu beritzak bereia. Bielorrusiaren ere bola honetan gainera oso bola dagoela, utzi urrutiko txat atera zuen, berriak partikulu batean, ez nuen ezagutzen, baina gero pixka behiratu, eta beste Nafarroa bat, Errusiaren aldamenak. Hau da, bigarrena, Amaika terdik esan genuen, ez, lehire? Amaika terdik arte, ez no? Liburuari izan ematen joana, Euskaren bidegurtzen, azken moda honetan askotan errepikatu dut, eta hemen idean bakarra esaldi batean laburbiltzen dut, eta beste guztia hor dagoz, eta nola baita esateko, 1991 batean, bugatuko naiz, elkarte autonomora. Nafarroa epamaldean, Matiz batzuk egin ditut, horrek aurkiztu dituzue. 1991 batean. 25 urtetik beherako gazteen artean, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, euskara zekiteena, genekiena, orduan, ginean 19. Bostetik bat. Alegia, barrandak egiten hasi ginean, Bernardi Etorri, Zestalakun, Gazteizakun, kotxetik atera eta beste gazte bat aurkitu eta galdetzen zenionean. Haiko bezala, zesan, maldikutu nun dagoen udalezeko plaza, erantzun normalena zan, perdona, pero no te entiendo. Mila batzion da berritat, guia mugitzen ginen, desistitze ginen, mugitzen ginen, bostetik bat. Izan da berritat. Eta euskal ereduetan matrikulatutakoak, B eta D ereduetan, 100%. Larrogeita batean, hori pasazan, 100%. 2000 urtean, hortxean, 100%. 2000 urtean, 100%. 2020 eta gaude, ezagutza, 100% inguruan, eta beste 110 batek ulertzen du. Eta gure inguru hauetan, praktikamente, lanbide hezkuntzaren zulo beltz inexplikablea alde batera utzita, Gipuzkoan beta ere praktikamente nagusituta irakustia. Badaukagu zer aurreratua, badago, talde bat. Baina bide hori egin da. Gure belaunaldiak hori lortu dut, asko da. Bere gabeziak guztiekin. Honen ebizia, eta ezagutzari dagokionez sistema honekin, badago tartea, kalitatea badago tartea, baina iritsi garen puntura iritsita, hobekuntzak beste leku batetik etorreko dian nagusiki. Kalidea erabilera. Eta erabilera lagunduko du. Tarte hori laguntzen eta ezagutzan bailan dauden gabeziak ere hobetzen. Eta orduan, bidegurutzea planteatzen dugunean, honela planteatzen dugu, ez? Ni bildu. Eta da, edo lortzen dugu, illa, ezagutzaren unibertsalizazioaren iritsi den belaunaldi gazte honek, hurrengo 20 urtetan, erabileraren aldeko urrats sendoak ematea, eta orduan jarriko gara Europan normalizatuta duen tamaina erdiko hizkuntzen norabidean, edo ez badugu lortzen illa ezagutzaren unibertsalizazioaren iritsi den belaunaldi horrek urrats sendoak ematea erabileraren alde gertatuko da. Horien seme alaba guztiek ikusiko dutela, beren gurasoek euskaraz badakitela, eta ez dutela egiten. Eta orduan galdetu gure.
galdetu dute, ¿y esto para qué? Hori da ito bat da. Eta erutetek, matiz asko, eta barban egiten dira, baina formulazioa hori da. Aukerak dauzkagu alde batera joateko, baina arrisku latzak dauzkagu beste aldera ere makurtzeko. Horretik, esaten dugu herri batean, ez gauza batzuk ere, gero matiz batzuk, iparraldera begira, Nafarroa begira, baina hori da bizkat planteamendu nagusia, esango duke. Gero badago, autobiografia uste. Erutzezek, kontestu ondan ere, autobiografia, ikusteko denok egin ditugun ibilbideak. Hor, dietan dago, horiek dian Abaigarko argazkiak. Ni Abaigarren izan espalitz, gaur egin izan hemen egon. Bizitza aldatu zian dira. Abaigarko pausoak. Eta bizitza aldatu zian, han benetan emozionatu, bizitu, gozatu, ikusi nolako, zer nahi nuenik etorkizunen. Zertzen euskaraz bizitzea. Ikan zer dituen, nik arderaz ikasen duen. Praia eskola batean, eta arderaz. Horrela, eskapola bentuzkoak. Baina, haintze sentitu nuen, zertzen nahi nuen. Eta are guitu nituen, antzeko sensazioak sentitu nituen, iaz eta baina bihurte Euskal Abenturako gazteekin. Eta esatezu jontxo, ari algara behar bezala transmititzen poxo hori, emozio hori. Eta hor daukau, eklabeetako bat. Eta gero da, norbera nundi datorren. Nipeti, eta jendea abitu iken da, zuek etxate harritu zer nani ere paretsu ibili izan dudan, esaten dudanean, nik 15 urte dituenean, Tolosako kaleetan, gazteekin, sekula santan, inoiz ez nuela akatsik egiten euskeraz hitz egiten. Inoiz ez. Zero akats euskeraz hitz egiterakoan gazteekin, nik 15 urte dituenean, 100% erderaz hitz egiten nuelako. Nere edadeko beste gazte guztiko ezela. Hemen, badaude, garai hartako beste lekuko lehen bat. Nik gogoan dudala, nik 14 urte dituenean, etxean Tolosan, 14 urteko, kuadrilla bakar bat ere, Tolosarrena, euskeraz egiten zuena. Herri txikitako batzuk bai, eta gazteago batzuk bai. Gero, hasi ginean sendatzen. Eta, hori kontatzen dut ere, besteak eta euskata kontatu dut, nik atxonamuna batzuk euskalduna ditu, baina eusatu erdalduna. Eta, honek ikasi zuen euskara pixkat, amonak ez. Eta, zara, naparralta da, jauz. Bere semiala guztiek, batek izan ezik, denek euskeraz ikasi zuten. Eta zetet, ostras, familia erdalduna, ez euskaltzalea. Frankismo bete horretia, eskola erderaz. Denek ikasi zuten euskeraz, batek izan ezik. Kalkan. Berrogein, aznazuna batia. Eta hortik, bakoitzak bere permetik bi konklusio. Importantea da norbera bere biografia linguistikoa lehitea eta baloratzea, eta batez ere, orain mundu osoko afrikarrak urbildu zaizkigun honetan ere, norberak ere baloratzea bere biografia hori zer izan da, eta hori baloratzen bali bada, euskara ere arreziago baloratuko da eta alderantziz. Ariketa interesantea dela eta importantea ere badela. Eta hori transmititzea ere bai. Ze hori Aracili, esaten zuen bere garaia, en cuestiones de lengua, para la mayoría de la gente, ayer son tiempos inmemoriales. Beti esaten zuen, aquí nunca se habla euskera, joan den mendean egiten zen. Memoria hori galdu egiten da, galdu egin du. Gure, amona erdaldunak, bizitzaren kasualitatea, euskera zetzekiena, batzun lenguzu bat, erderaz zetzekiena.
Beha, Lizarrakoa zen, eta lehentuzua Lizartzekoa gainera. Kasualitateak. Eta kontatzen zinean, nire esatzen, amona, ya se está con la prima, sí, eta ¿qué cuenta? ¿Qué lo que pasa? Se decían, Enrique, decían, amona. Pero lo que pasa es que, claro, nos sentamos, tomamos un café, le digo, ¿qué tal? Me dice bien, ella no sabe más castellano, ya no sé euskera, ya hemos estado un rato, está bien, pero, claro, tiene comunicación. Hori desagertu da. Hori bukatu zen. Baina ez da bukatu zela. Oita, nire alabe, oraindik ere bilo, ekin ez ditut komentatzen gauza hauek, nire alabek ez dute imaginatzen hori posible zen. Buruan esaten, persona bat erderaz ez dakina. Eta gero baina beste persona euskaraz ez dakina, eta gaina familia igual eta buru nintzatzen. Ikeragarri kostatu zitzaien ulertzea, nik den erderaz ikasi nula. Zut nola ikasi dula den erderaz? Den erderaz ikasi nula. Bueno, euskal filologia ere batez erderaz ikatu, zeratik kontatzen. Hori, galdu egiten da perspektiba hori, eta importantea da, errekuperatzea. Euskaraldiaren aurkezpen bileretan, gaur hemen ez dut egin, egiten dudan ariketa bat, hemen ez dut egin, ze zuek hori jakin bezko zen duket, eta hori, ez zait iruditu gola, pizketen. Eta egiten duen ariketa bada, zate baterako, bat oso polita izan zen, zierbenan apunt, esatea, zierbenan, zenbatek daki euskeraz. Zenbatek ulertzen du euskeraz, eta zenbatek egiten du kalean. Ze proporzioa ateatzen dira. Ateatzen dira, percepzioak dira, ikeragarri diferenteak, oraingo errealitateari buruz. Baina galdetzen dezunean, eta zierbenan, zenbat jende zekin euskeraz 1980 batean. Kalkulatu. Zierbenako euskaltzale, daturik bajuena, uste emantzula batek, euneko 7, jendeak euneko 10, euneko 15. 80 batean zierbenan, euskaldunak zean euneko 1. Zestaun zean euneko 0,7. Orduan, perspektiba hori izateari importantea da. Ze bestela, gure historia ez dugu irakurtzen, irakurrikako duken bezala. Bueno, hori dago, txapela dukanen naiz. Hemen, ezagunen bat gehiago izango zuen, bueno, kaki, ez da lokalizatu zuen, kaki alkarazo, ordo, beste ere matera bai, geratzen goizetik. Gero, hartan honetan, hizkuntza komunitatearen eraldaketa. Hemen dauna da, nola aldatu diren gauza kamarada. Zat dizota, momentu ez hogeita garramendeko euskaldunak nola aldatu diren gauza kamarada. Haiek euskaldunak dira, hauek euskaldunak dira, baina asko aldatu dira gauzak. Handik, ona. Gure tipologiak asko aldatu dira. Tipologia zitzen baino lehen, egingo dugu, inkesta bat. A ber, galdera bat da. Ordan persona hori, diskutatu da hori, euskalduna dela esateko, ze baldintza bete da. A. B. Ala C. Pentsatu, bat aukeratu behar duzue, obligatorioa da, bat aukeratu behar duzue, baina bat bakarrik. Eta ez du balio kopiatzea. Bai, egingo dugu, a ber, da, zer da euskalduna izatea? Zeintzuk esango zenukete eskua txarra, Altxatza ez duena, espulsatuko du. Baina behin bakarrik, bi aldiz altxatzen gara, espulsatuko du. Ondo pentsatu, Euskaraz ongi hitz egiteko gai dela. Zenbatek aukeratu dezue? Altxa besoa?
Zenbatek aukeratu duzuen, B. Euskaraz hitz egiten duena. Asko. Eta zenbatek aukeratu duzuen, C. Bi eta hiru. Bueno. Ondo. Konklusioa. Bueno, gehiena, B. Erantzun duzuen. Batek A, besteak C. Horrek esan nahi du, bueno, azteko ados ez gaudela. Nukleo bat hola, eta bueno. Bigarren galdera izango litzateke, zenbat? Euskaraz hitz egiten duena, baina zenbat, nola, zer da euskaraz hitz egin? Euskaraz hitz egin daitekeen aukeren erdia, euskainolak balio du, edo kontatzen du ondo hitz egin, ze hor dago euskainola, dago eskainola, dago espainola, oza, variante asko, ez? Bueno, eta gero da, bueno, jarrerarena, hiruk aipatu zuen, hitz egin eta jarrera baikorra. Zer da jarrera baikorra izatea? Eta hor, hasiko bagina, seguramente, izango genituzke diferentziatxoak. Honekin esan nahi dudana da gauza bat. Euskaldun, eta ez geha sartu, euskaldun berdin euskal herritar. Hori da beste historia. Honekin esan nahi dudana da, askotan, euskaldun hitza erabiltzen dugula, ez dugula, ez daukagula buruan beti gauza berbera denok. Eta hor, daukagu lio txiki bat. Baina gero, kontzeptu bakoitza ez da txuria da beltz. Oso kontinuum bada. Ez da arrexia, ez da, bueno, euskalduna euskaraz hitz egiten duena. Baina hori, zen bada, nun. Eta hori, uste, jarrita bekatela liburuan, zaten hon, termino aukeratzen nan, miluzetik pasateko lehiakide asko, ez genituzio euskalduntzat hartuko. Eta baten, nik desde luego ez nintio desango euskalduna ez danik. Ze bueltan etor daiteke nostitek, izan ditek monumentale. Bueno, hor dago. Liburuan, euskaldun, atera nik normalian arekin identifikatzen dut. Hau, gehiago hiztun aktibo, eta hau gehiago euskaltzale. Baina, bueno, hori da, gero, en fin, honekatik ez gara sarretuko, baina baita adierazteko batzutan, gauzak aipatzen ditugunean ez garela ari beti denok gauza berdina eta zitzeitzen. Eta gara gero kontabilidadeetan ere honek zer ikusia dut. Baina hontan ere ezin dugu estuak izan, ustez, eta inglese kontatzen dutenean, zenbat ingles hiztun dauden munduan, eta baino gutxiago ere sartzen dute bazpare zakura, sartu zakura. Alde horretatik ere gauza bada, euskaldun, hizkuntza jakitea, egia da, gero beste gauza da, praktikante izatea, eta gero da, euskaltzale izatea. Jagaldu dira, inkluso izan ditugu gure historian, euskeraz hitz egiten zuten anti-euskaltzale. Eta, bueno, hizkuntza ordezkapenaren oinarrian, horretakoak egon dira. Euskaraz egitenak, autogorroto sentitzen zutenak, eta, bueno, baten bat gelditzen zaigu, porai, egila da. Bueno, batzuk bai. Badira, eureko dira. Hori zan, gero, hau askarra ingo dut, baina gero da kontu bat, eta da, gure belaunaldian, eta horren margen batekin, gure belaunaldian, eta uste batzuk gora dena, baina gertatu dira, gure hizkuntza komunitatearen historia guztia
gertatu diren fenomeno batzuk lehen aldiz. Lehen aldiz gertatu da, gure belaunaldian, elebakarrik ez izatea. Ja bukatu dira, gelditzen dira batzuk, ni baitute etxean bi, baina diabolako, eta gero pasa egitezen. Bestelako ja, desagertu dira. Are gehiago, Euskal Herriko eremu zabal batian eta adin batetik bera ez dago elebidunik. Eta hori oso berria da. 16 urtekoen artean ez dago elebidunik. Hernanin jaio edo 10 urte baino gehiago daramatzaten 15 urteko gazten artean ez dago elebidunik. Denek hiru dakizkite, gutxi, gehiago, hobeto, gerrago. Eta hori, horrek aldatzen ditu sistema panorama eta ez gain momentu da. Azken momentan, gaztekin kontatzen izenean, galdera bat izanen, Merli ikusi duzuen? Nagin entzatu, ikusi duzuen. Zeiz kontatzen? Askok, katalanez. Azpiltutu, katalanez, eta ideak ezen, gure gazteia, baki non fotez ez da izan, jasartu ez dio. Katalanez, ikusten ez. Aia, iaz, gazte euskaldunek, telebista, seriak, gehiago ikusi zituzten katalanez euskaraz baino. Egite esan daiteke, baina ez gero urruti bileko sale urtatik. Inglesez, of course. Gure eskenak egokitu bat ditugu horretan. Mundu horretan gaude. Eta gu gatoz, egia da, errealitate eta diskurso otxentero batetik, nun horrendik ere, elebakartasun, elebitasun. Eta ja, bi terminoiek deskatalgotatu daude gure horrengo generazioan. Eta agapatu behitu pizkat, ez dut oso modu da. Eta eskak ninguna iguain, Euskara Batuaren miraria gertatu da. Nik hain nintzen nian, etzan baturik. Gazte euskaldunak gutxiengo izatetik, hemen egotetik, gehiengo alfabetatu izatera pasa dira. Baina, gehienek ezagutzan batua dute. Gero eta hiztun berri gehiago dugu. Gazteen artean, gehienak familia ardunetatik datoz. Erabilera gorabehera handiak ditugu. Eta argi ilunak gazteen motivazioa. Gehiago jakin elunak, badaki nun behiratu. Eta gero, dauzkagu, argizko iztunak. Oso diferenteak. Sevillar bat, nepali batekin euskeraz. Hobeto Sevillar bat, nepalia baina. Dauzkagen bezala. Iztun aldetik. Hemen eskubitara dauna hau, Adam, honek lana egiten zuen hezkuntzalari bezala, unibertsitatean, pertsona ezagun batekin, beste hezkuntzalari bat, eta euskaldunak biak, eta 6 hilabete zermatzanean, besteak, galdetu zion Adamia, behar kontatzen zuen, eta galdetu zion. Zuen egun zeak, nire Polonia bat. Eta, baina, guraso leketia hortik joan ziren lanera, leketiaraz, zelion euskal patuazten nuen, eta leketiaraz, perfecto. Leketia hortik joan ziren, Poloniara lan emate ditzen, eta, Poloniara nahiz, nire guraso, Poloniara nahiz. 6 hilabete, berarekin lanean, haizan, hizkuntzalaria, kontuatu zen, aldamenekuan, etzela leketiara. Eta, hizkuntzan baina, bulertzeko, horiek, oso gure komunitatekoak dira. Gaur honez, kasualidadez, Argentinako beste lagun bat, euskaldun peto euskaltzale emorratu altxera bidenan, hori ere badugu, euskaldunski egin ahal izan da. Hori ere ez da txakeia. Hau idea, Trapagaranen, eta bere kontatzen zuten, kalean euskaraz egiten hasi zen lehen kuadrilla gaztean. Eta baziliken bere egiten zialan lehenengoak. Hau dira, erabaki dutenak, euskeraz, hostia. Aurretik ez da beste inaut, atzetik norbait datara. Hoi da sensazio.
Eta hauek, tribuaren berbetan, korresponsal gisa uki genituena, hori planteatu genuenean, planteatu nola, bueno, ekarri behar ditu hiru gazte, hiru errealitate soziolinguistiko diferentetakoak eta hiru euskalki diferentetakoak. Eta berada esepik esan zuten. Gazteizen ez da euskalkirik? Nola Gazteizen ez da euskalkirik? Hori gero komentatuko. Eta gero, bada eta hori gero begiratuko dituzue, hau izaldi batzutan aipatu izan duen, batzuk ez dut dituzue, Euskaldunon 10 tribu ez ditu gain txartuko zerdian, baina badia Euskal Herrianen erdera zibale, badia kaixo muixu, badia kaixo, oie, ketra ez dara muixu, Kutsidaztu bidea Isabel, metragun diosni, ez oituratuta baina ni erderaz ez zen ipa dios, Euskainola nahiz eta nago, hipergipuzkoarra, besterik ez dago zu ez eta xoxeneaz hipergipuzkoarra gero dator. Euskal Irimitz, importezpo, trafikante jarro gero da, hau oso gipuzkoarra da, guk hona hitzait edo. A ber, noiz ez daituzuen kalikuskea, hori behar du, telebizioa nahi behar du, kalikuskea, eta baina zen kalikuak, kalikuak. Atarratzekoa, ostia, nagodaz, euskalikoa. Geure amaren euskerea defendatuko dut, edo ez, euskalkia fuera, bat egin dezagun, baina bat egin euskalkia, bueno. Eta gero daude, inbidia ematen dutenak Erasmuslaria. Bien, zer gertatzen da? Hernani, teilatupe berean, bizi daitezke gutxienez 6 tributakoak. 6 tribu diferentetakoak. Eta irakasle batek gela berean eduki ditzake, 7 bat tributakoak. Eta gurasoetara jodezkedu, gehiago. Bueno, hori da, daukagun legoa momentu honetan. Horregatik gero zean, erabili ala ez erabili hori da kuestioa. Ez da bila sartzen gara, erabilera dinamika, zergatik erabiltzen da, kale neurketatik ikasi ditugu nahi bat histori, horre erabileraren feminizazioa dago, muda linguistikoak noiz da nola egiten dira, hainbat puntu daude eta honetan, eta dago, galdera bat, eta guen zuei egingo dizuet. Onda ariketa bat. Hernaniko euskalgintzaren epizentrua hementxe daukagu, galdera da, zango dizuet, zuen ustez. Euskaraldia gaude, eta galdera pertinentea da. Aukeratu behar dituzue bi, kaso honetan. Eta da, zeintzuk dira zuen ustez, Hernani, euskara egin daiteken kasuetan, euskara ez egiteko, ez duek, bezik eta Hernaniarrek dituzten bi faktore nagusienak. Ez da zuen kasua. Ez dizuet galdetzen errealekoak, eibarrekoak edo atletikekoak zareten. Galdera da, Hernani gehiengoan zekipkotakoa da. Aukeratu bi. Eta gero, konparatuko ditugu, osakidetzan 25 bat lekutan, eginda ateratako emaitzekin. Aber, ze aldetu dut, eta gero komentatu dugu pixet. Ez ditut irakurriko, ez entonazioa eta ezer. Listo? Vale. Orduan, bi, aukeratu. Eta ez kopiatu, Osea, basiko gara, letras joango gara. Zenbatek aukeratu duzue, A, altza besoa, asko. B, inorkaz. C, D, ez. E,
Bueno, gutxi gara, F. La. G. G bat. H. Inerkaz. I. Bat. J. Inerkaz. K. Iru. Eta L. Bat. Bueno, bestearek esango zuten bezala, hau inkesta trampa bat zen. Inkesta trampa zergatik? Euskaldun batek, galdetzen badi bai duzu. Honekin, zertik ez du euskaz egiten? Eureko 97an, erantzuna da, oitura. Hori da, Euskaraldiak ono. Egiten duela, hori da, erantzun ohikoena. Eta hori da, arrazorik nagusiena hemen azaldu da bezala. Zein da, puñeta. Bueno, bendaja bat badaukagu, hemen zentratzen dela. Hori, esplikatzeko sorpresa da. Ohitura aldaketa, jende guztiak ulertzen du, ostia. Baina ohitura aldaketa horien azpian, ohitura horren azpian zer dago. Hori, errealitate soziolinguistiko bakoitzaren arabera aldatu egiten da. Ez da gauza bera sestau edo nani, ez da gauza bera gaztea edo heldua, ez da gauza bera lantokia edo aizialditate bat. Hemen, eta pentsa, bastante konzentratu gara. Hizkuntza kontzientziarik eza. Egia da, zenbat eta euskaltzaleagoak izan, kontzientziaren aldagaiak garrantzia handiago hartzen duela. Euskaltzalei galdetu ezko, eta zer falta da hemen, kontzientzia falta da. Hau, punto importantea da. Eta honek pista asko ere ematen dizkigula. Eta gero daude, C eta F. Maila eskasia edo hanka sartzeko beldurra. Biak ere oso erlazionatuta. Hau sendatzen da erresago, hemen problema gehiago dauzko. Eta gero, gelditu seguna hona, K komplexuak. Eta honek badu zer ikusia honekin, eta pixkat ez, bueno, komplexuena, zona euskaldunenetan gehiago sartzen da. Adinean, gora egin da, azaltzen da ere gehiago. Eta behizuet, eta gero gueltatzen gara bereala, Onda, hauek dira, osakidetzan, jende heldua, gehienak agarralduna, emandako erantzuna. Hor ere, inertzia sartzen da, eta hori ikusten dezuek. 2, 3 eta 4 dira zuek aipatutako faktoreak. Aldatzen da ordena, baina faktoreak berdinak dira. Ez da kasualitatea. Ari gara oso faktore berdinekin buelta. Gero, bosgarrena oso lotuta dago osakidetzako jarduerarekin, beldurra, ulertuko dira, ez dira pelo ulertuko, eta gero beste biak gehiago lotzen dira egoera soziolinguistikoarekin. Baina lehenengo 2, 3 eta 4 errepikatzen dira han eta hemen, intentsitatea aldatzen da. Bigarrena, hemen maila eskasia errestasun falta, horrek dauka sendabide bakarra. Hori da, euskategitik pasa, etxean ikasi, nahizu nahi, baina hobetu. Hanka sartzeko edo ez zuzen ez hitz egiteko beldurra, hori da puñeteroagoa. Eta jende asko daukagu euskeratik desertatu duena arrazoi horregatik. Beldurrez, komplekuz edo ingurukoek jipoitu dutelako, parre egin diotelako, euskeraz justu hitzaiteatek, gaizki hitzaiteatek, santurtzi esateatek, eta hor, kontu hondiz. Kasualidadez, Carme Junietek atera du liburu bat, orain dela 3 aste, El futuro del catalán, eta hor, besteak beste ideia, gero aipatuko dut ideia bat, baina ideiatako bat da, kontuz historia honekin. Ari gara jendea euskerara erakarri nahian, gehiagizko zuzenketak eta desgarraiko zuzenketak jendea atzera bota dezakete.
gazte edo heldutan. Hau aipatzen dut, ze ez diogu garrantzi handirik ematen faktore hori, eta ari zait ateratzen, handik eta handik gero eta leku gehiagotan. Inseguridadea, beldurra, lotxa, eta gero kontzientzia dela. Eta kontzientzia dela da elementu importantea. Kontzientzia linguistikoa zitzaiten du, kontzientzia ekologikoa zitzaiten du, kontzientzia soziala zitzaiten du, kontzientzia feminista zitzaiten ari gara. Eta iruditzen zait hor badaudela, oinarri batzuk landu behar ditugunak, gaur arte baino gehiago. Bata da, eta leheno gaina justu, ontaz ere zitzaiten hemen, doberan, informazioa. Lehenengoa da, zu kontzientzia hartuko da, zu kontzientzia soziala hartuko da, lehenengo oinarri da informazioa. Jendeak jakin behar du, zein da egoera, zein da gertatzen. Eta hori momentu honetan oso gutxi landu da. Euskaraldiak ekarri du, horren inguruko behintzat lanketa sozial bat, behintzat hasiera bat. Oso gutxi zein landatz. Irakaskuntza bukatzen duten ikasle oso gutxi dakite euskararen historiaz, soziolinguistikaz, egoeraz, oso gutxi. Hortaz jardun gara, informaziorik ez balin daukazu, egoeraren kontzientziaz, ez balin daukazu zure situazioaren kontzientziaz, eraldaketa prozesuak oso zailak gertatzen dira. Eta gero da, kontzientzia hori, lantzen dela ere, alternatiba baterekin, proposamenarekin, gani guzet, eta euskaraldiaren kontestu horretan, honek garrantzia handia duela. Eta gure kasuan, garrantzia duela ere, erdaldungo informatzea. Askotan, egia da euskarari buruz, euskaraz hitz izan dugula asko, baina ez dugula lasai, modu informatibo lasai hitz egin erdaldunekin. Are gehiago, kanpotik etorri direnekin. Kosta egiten da. Beste situazio batzuk, beste arratia batzuk, beste eskara batzuk, beste sensibilidea batzuk sortzen die, baina hori lantzen espalin badugu, zailtasuna ditu. Eta postunez, Carme Junyent liburu honetan ere aipatzen durako. Katalanak salbatuko bada, ez da salbatuko katalanei esker. Bakarrik. Salbatuko da batez ere, lortzen dugulako etorri berriak, integratzea eta bat egitea katalan komunitatearekin eta erdaldunen askoren konplizitatea lortzen dugulako. Gure historia urbila ezin da ulertu, erdaldun askoren konplizitaterik gabe. Nafarroa ez da elitzateke euskaldunduko, guraso erdaldunen konplizitatea izan ezpareko. Ez da hemen, Orduan, hori guztiak kontzientziarekin dututa, baina ikusten duzue, ez gabe izan da horretik. Gaztei dagokienez, badago, puntu bat, hemen, beste, importante bat. Osakidetzan azaldu zen, eta hernanen azaldu bat. Olegia, ez da azaldu. Eta da, J eta L. Ez di azaldu. Inor, ez ez aipatu, gogoz kontra ikasi izana, edo gustoko ez izatea. Faktore nagusienen artean. Ez di azaltzen dari. Kasu konkretu batzuetan azaltzen dio, Osakidetzako kasuan azaldu izina, zentro konkretu batzuetan, eta realidad soziolinguistiko konkretu batzuetan, derrepente azaltzen zian. Ez indarkeiek, baina azaltzen zian. Baina ez dia, nabarmendu izan diren, eta puntuak izan, eta egin dituen besteleko batzuetan, ere ez. Jendeak esaten du. Bai, badaude, kontradunen batzuk badaude. Baina minoria dira. Beste historioa da, hizkuntza politika guztiarekin adoseutia, edo batez ere lanpostuen inguruan dauden kontuekin adoseutia. Hori beste kontua da. Jende hori ere, jende horretako asko, ez daude kontra. Daude, talde, bere matizekin egiteko. Uste dut hori, baldintza ikeragarri ona dela urretzen duak emateko. Eta hori ere, haintzen sistematikoki ateratzen. Leku batzuetan ateratzen, baina oso leku konkretuetan eta oso jakinetan. Eta gero, gazteen artean,
asko ipatzen den bat. I eta D. Eta da, eske, bestiak. Gurasoak esatu da, eske, konpaini txarriak ibiltzen. Pues da, bere esaten dutena, bere gurari, jo, eske, inguruko. Zuek ere inguruko esatete, inguruko esatete zuek jana. Eta da, moda. Eta moda ez da moda. Moda da, guazen. Eskaintzen danean, guazen ikusten dute gazteek, euskara gehiago erabiltzen dute. Nafarroan, ETB kendu zutenean, eta euskarazko ez marrazki biztidunik, ez beste ezer ikusi ezen zutenean, aurrek eta gazteak erderazko konsumura joan eta horrek bultzatu zituen erderak. Hori, modak zer ikusi handia inguruko jarrerekin, konsumo kulturalekin, erreferentekin, eta barretara. Atzo, behintzat, notizio bat izan genuen. Erraleko jokalariak, noizian behin, prestarreko, euskara ez emango dituzte. Kontxo, hori, horrek gehiago balio du, Amerika kampaina gara. Horrek moda sortu. Hori da moda. Eta horrek badu zer ikusen kontzentziarik. Bat, hau botata gero, bueno, gauza bat neukan, eta gero hemen, erabilerarekin eta gauza, fletxa juntzai. Bueno, zuen badak izuen nuntza dut. Zango izuet, hori mazeate guatzen, hortza dut. Bueno, iruditzen zaitare importantea da. Euskaraldi batzorde bakoitzak, herri bakoitzak, euskaraldi bakoitzak, udal bakoitzak oso barri ukitzea, zein da bere posizio soziolinguistiko Euskal Herriko kontestuan. Zerantzukizunak diferenteak dira. Lehentasunak diferenteak dira. Eta lehen, izaten duen, guk Gipuzkoan edo gudu hau Gipuzkoan irabazten hasten gara, edo ez dugu irabaziko. Hori, bada gure erantzukizuna ere. Gure ilusio izan badu, gure motivazioa izan badu, baina erantzukizuna ere bada. Gure inguruan, askotan esaten dugu. Hemen lortzen ez badugu, nun Kristo lortuko dugu. Hori bezain simple, hori bezain puñetelua. Hala da, tokatu zaigu, una egota txarrago. Bien, Euskaraldiaren orbitatik, bueno, eta hor da, tal bat, Euskaraldian nundi ato, zergatik, bueno, horren inguruko refleksio batzuk, hau, ezagunagoa zaizu zuen, baina, bueno, pizkat hor badago izan historia. Idea nagusi batetik nire, eta da, gaur egun normal iruditzen zaizkigun argazki egoera batzuk, orain dela 6 urte imposibleak ziren. Bueno, pixat, ibilbide horren analizi, azterketa bat, burutu nahi izan dutela. Gero badago, hau, pues, bueno, bat pixkatitiko. Gure patologia linguistiko. Batzuk, oso gureak. Beste, ergatibofobiak, horreko historiko zuen daude. Bat anedota honen, maravillosoak. Euskara ikasleak gara, humore itzurri gara betea. Hori beti esaten dira. Oso diferentea da, zuk hankasatze bat egiten duzunean, hizkuntza batean, eta jendeak parra egiten duzunean. Hori normala da, hori gertatzen hizkuntza guztietan. Oso diferentea da, jendeak parra egitea edo zutaz deskojonatzea. Matiza, oso importantea. Lehenengo kasuan ez da zer gertatzen. Bigarren kasuan, amondar izan partetik, violentzia fizikoa onartuta dago. Eta listo. Leheno, aipatzen genuen, zuzenketaren historiarekin. Hori esan da gero, anedota hor kontatzen dut, oso politia egitzen zitzen, eta zen, bakaikuko barnetegian, ikasleak, goizeko klaseak bukatu, eta paskaltzen nahi dira. Egun hortan, zopa. Bate bestia esan dira. Zopa hau ondo daki, Eta aldameneko, hori gaizki dago, ondo dago, zopa
honek ondo daki. Ergatiko faula. Hortik, badago estrategiaz eta diskursoez inguruko, reflexio bat. Gero ez ezaiton, baina ez luzatuko, baina diskursoetan ere, lan bat. Egin bat daukagulo, badago Martínez Deldunak egin zituen bere adaptazioak, lehen esaten genuna, egoera soziolinguistiko berri batean gauden, eta orduan sektore soziopolitiko, beste sektore soziopolitiko berrietara ere itxi behar dugu, horrek ez du esan nahi norberak bere ideiak aldatu behar dituenin, baina euskararen inguruko diskursoetan berrikuntza bat behar dugula bai. Carmen Junietek esate baterako, azkeneko liburutan, eta boteitu da plas batzuk, baina bat oso impactantea, eta zan, elebitasunak hilko gaitu, eleaniztasunak salbatuko gaitu. Eta zetezu, ostras, momentu honetan, lan munduan, euskera, zabalduko bali badugu, lan mundura begirako diskursoa gopitu bat dugu. Badaude batzuk ere, lanketa horretan, uste dut lan handia dukaguna. Eta badukaguna ere, ze irudi transmititzen ari garen ere, ondo esnartu gara. Eta anekdota batekin kontatzen dut eta azten dut eta miluz edukatu. Eta jendeak galdetzen ziren, bueno, eta guain zein behar dezu. Eta zen, pues guain, egin behar programa bat, euskararen inguruan, eta jendearen erantzuna zan. Ze interesantea da, Oiga, jendeak buruan zeukana zen, mundu guztia. Guain zanean, batzean, egon zen, inkreible izan zen, akojonatuta zige genuen nuen, solo beldurtuta, ze erantzun izango zen eta mundu guztiak aipatzen zuen, divertikoa, alaia, positiboa, eta ostras, hain nabarmena bali badaude, ze diskurso tipu dauka jendeak euskararekiko eta usteko, azteko, beste gauza asko ere badaude, baina reflexio batzuk hortik ere badikoaz. Gero badago, euskarazko eskaintzaz eta konsumoaz. Erronka ondita daukagulako, COVID-ak ere gauza batzuk agerian, oso agerian ditu, gure sistema kulturalaren gabezia, pobrezia, gure konsumo maila nun bai, nunez, musikan ondo gabiltza, euskal musikak badu, literaturan, gehiago, igual jakin, seguramente esan dezake, baina irakurketa kosta egiten da, bera daukagu, hemen atar honetan dago, ETB-ren inguruan parlamentuan bertan aurkeztu nuen txostenaren mamila, esan ez eredu aldaketa funtsezko eta oso oinarrizko behar dugula, 80an eraikitako eredu horrek da ez diola erantzuten 2008ko egoera soziolinguistikoari, holako reflexio batzuk badaude, zemen asko jokatzen dugu. Euskararen biziberritzea, euskararen normalizazioa, zer ikusi zuzena, dauka kulturarekin. Kultura da gure zurdura aragiztatzen duen elementua. Kulturak emozionatzen du, musikak emozionatzen du. Ikusentzunezkoen orain ikusi dugu. Hor badago katalan bat, Enrique Otto, orain dela gutxi egutzen berriro hemen. Oso analizi zuzena eta zehatza egiten zuen, Kataluniako beraz, baina errepikatu ziteken hemen bitaldeetako berizketa behin, eta por cierto, azte honetan bertan kriston polemika dago Katalunia, dela etresen gero eta erdera gehiago entzuten daleko, eta gure horren abenduan. Dela hori ez da gure. Baina arek oso garbi epatzen zuen esateateako, ETB eta TV3 sortu zirenean, hau daukat ezelduen, kasu honetan hemen bat euskazta beste bat erdera, hemen
konsumo ehuneko 25 inguruan zen, han konsumoa, katalanezko zerbitzuak konsumoa ehuneko 50 iristen zen, gero etorri zian pribatuak. Kartera gutxez, baina, hori ez da kasualidade. Legez, badaukate, teorikoki, gaztelania ez diren beste hizkuntzak sustatzeko legezko betebeharra. Konstituzioaren 3. artikuluak ere horretara eraman beharko luke. Beste hizkuntzen babesa ere, hor konstituzioan sartuta dago. Baina ordenotxoz etorri ziren, eta horrek ekarri zuen katalanezko telebisten eragina honeko 25 bezala. Eta hurrengo olatuak ekarri du, hori oraindik ere gehiago jaistea. Horiek ez dira kasualidadez hartzen diren erabakiak, ez dira kasualidadez gertatzen diren kontuan. Ze ikusentzunezkoen erregulazioa estatu mailan oso bestera batera egin zitekeen, baina ez da egin. Horrek baduz ikusia, momentu batean, baten ikusi zuela, kontu hauek indar gehiagi daukate. Hori guztietan. Bueno, hori guztia dago. Eta gero, idea bat, bueno, jazta, bi gauzak, saioko bukatzen dut, eta da nolako euskera. Idea bakarra. Honekin, idea bakarra eta da. Bonaparteren mapa, nun euskalkiak azaltzen diren, eta stikerrak egindako mapa, euskaraldiaren oinarria den mapa, nun hizkuntzaren ulermen naharen araberako sailkapena daukagun Euskal Herria. Nire ustez, ezin dugu gaur eguneko errealitate hau, errealitate honetan, euskalkien kontzeptu hori erabiltzen jarraitu. Zen, Euskal Herriko euskaldun gehienak uzten ditugu kontzeptu honetatik kanpo. Nire ustez, hasi beharko nuke hitzeiten, hizkera moduko tokian tokiko hizkeraz. Oiongo hizkera, Hernaniko hizkera, Sestako hizkera, Mendibeko hizkera eta Napaliako hizkera. Dena balio berekoak. Jarraitzen dugun, euskalki buruz jarraitzen dugun neurrian, Gasteizko jendea bere buruak kanpo sentitzen du. Hori ez nahi. Hori da, labor esan da. Niretzako historia, euskalaren historia mugarri bat da, herri txiki infernu hori, Oionen egin zan eguna. Eta Oionen zeitzeiten da, Oionen euskara. Ez dana, Lizarreko euskara bezalakoa, por cierto. Eta gero da, bueno, pues amaieran ja daude reflexio bat, pixat, aurrera begira, eta hor da, bueno, guztionen pixat agurpen bat, eta batez ere, hemen gauden hori begira, hiztunen aktibazioaren garrantzia, ezagutzaren universalizazioaren beharra, eta gerora topalare taldetik landu dugun txosten honetan, berrindarko eta jauzi, eta hori bi hitzetan edo, eskema honen planteamendu eta da. Iritsi garen puntu ontara iritsita gero, nun jarri urrengo belaunaldira begirako lehentasunak ez, eta markatu ditugu bi. Hezkuntzan jarraitu beharko da, jarrigorrean, baina askotan esan dugun bezala, eskola ez da nahikoa, eta elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean, posible da momentu honetan aurrei eta gaztei zuzenduriko produktu eta zerbitzu guztiak euskaraz izatea defektuz. Hori posible da. Eta iparraldean eta Nafarroako beste zonaldetan dagoen eskaintza biderkatzea. Eta bigarrena da, euskaraz ikasten ari diren eta ikasi duten horiek aukera izatea, gutxienez euskaraz ere lana egin ahal izateko. Jakinik, beste hizkuntzetan ere lana egartu dutela. Bere gutxienez euskaraz ere egin dezatela. Eta orduan, iruditzen zaigu, planteamendu horrekin bukatzen da, ezinbesteko izango dela, eremu ez formalean, eta alor sozioekonomikoan, ez aurrera pausoa, baizik eta jauzi bat ematea. Ja, bide gurutzetik ateratzen hasten.
Hola, labur kontatu dizuet pelikula. Baina asesinoa zendan ez ditu ez. Sumatzen da, Bueno, izan ematea ditu genunean, jendeari zuretzako galdera batzuk, galderak bat dituzten galdetu genien, eta 3 bat jaso ditugu, eta botaneko nizituke. Bata da, zer egin daiteke euskara erakargarria izateko gazteentzat? Lehenengo komentarioa galdera horri buruz. Lehenengo komentarioa da. Galdera horri egin duena, heldua edo ja alinekoa da. Hoi da, galdera horretatik atera daiteken lehen konklusioa. Esan guztua, zergatik atera daiteken konklusio hori. Galtzaldiko zuzendaritza batzorde batian, horren dela hilabete gutxi, hori aipatu nuen hor, eta aste honetan berriro azaldu da, Galtzaldiko zuzendaritzan, erdiak, 12-tik 6-7 30 urtetik berakoak. Eta egiten dute galdera berbera, baina hitz bat aldatzen dute. Gazteak jartzen duen lekuan, galdetzen jartzen dute helduak. Eta hori, Galtzaldiko zuzendaritzan, 27 urteko, gazte batik galdetu duen, planteatu bat dugu zer egin daiteken helduek euskara gehiago egiteko. Haien perspektiba hori da. Perspektiba horrek badu oinarri bat. Aurrek eta gazteek, helduak eta adinekoek baino euskara gehiago egiten dute. Baita Hernanin ere. Hori da errealitatea. Beraz, euskara gutxiago egiten dugunok, ari gatzaizkia eskatzen gu baino euskara gehiago egiten dutenei, are gehiago egin dezaten. Hortaz, jabetu gaitezen. Hori esan da gero, badau tranpa txiki bat. Eta da, ezagutzatik erabilerara dagoen tartea, handiagoa da gaztean artean, helduen artean bai. Hori ere bai. Eta zer egin daiteken gauza, ez da gauza bat, gauza asko daude. Aipatu ditugu batzuk. Bata, kontzientzia lantzea, da informatzea, hitz-egiteak gaiari buruz, reflexionatzea, beraiekin konpartitzea, eta bat, bigarren puntu importantea da, familietako lanketa, zer ikusi hori ikasi. Edo gutxienez, nahiz eta erdatunak izan, transmitide, hizkuntzaren balioa eta bat. Beste puntu da, txikitatik hastea, prebentzio lana, zenbat eta txikiagotatik ohitura linguistikoak finkatu, orduan eta erresagoa izango da, gazteak horre iritsitakoan ere, hizkuntzari mantentzea. Beno komentatzen genuen, Hernanin bertan ere, guen institutuak eta institutuan bateratu direnean ikastetxea, areak juten dienean, muda linguistikoa gertatzen da, eta erdetarako saltoa gertatzen da. Mudatan, beti da, batea edo bestea. Baina gero beste batzuk ere bultatzen dira. Baina hori, hitzen inber da, komentatu inber da, landu inber da. Erreferentzien kasua dago. Gauza batzuk, makro dira. Konsumo kulturalak. Zer konsumitzen da, nola egiten den, eta ero, komentatzen genduen aurreko eskeman, da, aurre eta gazte horiek, etxetik kanpo, eta eskolatik kanpo, zer egiten duten, eta egiten duten horiek, zer hizkuntzatan egiten dute. Nola musika nola ikusten dute, kirola nola egiten dute, aisialdia nola lantzen dute, hori da, eta faktore guzti horiek, eta denak lantzen badira, gehi ikastetxe barruko da. Eta ikastetxe barruetan ere, ikastetxetan lan asko egiten da, baina ikastetxetek ikastetxera ere, eredukoak izanik, alde handia daude. Eta gazteak dira, eta aurrak dira, baina tontuak ez dira. Eta kontuak egitekin. Gaia. Esaten dugunean, euskararen gaia, erdigunera, politikan, gauza bera da, ikastetxetan, gauza bera da, elkartetan. Eta erdigunean egotia da, gurasoekin urtero egiten dian batzarretan, gai importanteetako bat hizkuntzaren erabilera eta hizkuntzaren jarraipena izatea. Gurasoekin egiten dian bileretan gaia tratatzea, horren jarraipena egitea. Ikasleekin,
Gainean egotea, irakasle guztiak implikatuta dute, hori da, Zer bestela, gaztia kontatu egitea. Eta zate hori, viene el euskaratik, tranquilo, vienen ahora con las chapas, viene chapa, Viene de diciembre, 3 de diciembre, se ponen nerviosos todos, seguro, un lipta, todos es que la lipta, luego se les pasa, tienen las vacaciones y se los olvida. Hori ere bada, kontuz, esakeratzen nahi naiz, baina hori ere bada. Takit erantzun duten, baina, arrakia, eta hori da, denbora. Eta hori ez da, gaubetik goizea. Horrek eskatzen du, denbora asko. Ez horregatik. Bigarren aldera, eta baitu, pandemia egoerak bat egin omen dio euskararen erabilerari. Zein iritzi duzu aldatzen hori? Uste baiet, gu geuren topagun edo zer, eta Euskalgintzako beste erakunde bezala konseilua dituta ere egin duen, ebazpen bat honen inguruan, bingetzuk birien berak ere aitortu izan du, kaltea hor dago. Kaltea oso era diferentetako izan da. Bat izan da Euskalgintzak berak jasan duena, egiturek berak jasan dutena, beste sektore sozioekonomiko batzuk bezala, baina Euskalgintzak ere bai, Liburugintzak jasan du, herrietako aldizkariek jasan dute, eta horrelerako kontabilizatu daude, aisialdi udalekoak ez egin eta hori nozitu da, estruktura berak eta ekonomikoki izan den kaltea, batetik. Bigarrena izan da, euskeratik urrun bizi ziren aurretak gazteek eskoletik urrundu direnean, euskararekin zurkaten kontaktua galdu dutela. Neurri ondi batean. Denok genekien, udak zer nolako ondorioak zituen hizkuntzen ikasketa prozesuan. Lehen, 2-3 hilabete zirenak, aurten bihurtu diren 6-7. Eta horrek ondorioak izango ditu. Ez dago dudarik. Ez dago zabera, ikasketa presentziala edo telematikoa. Eta beti bezala, kaldetuen aldea aurrenak. Hori guzti horreko dugu. Ikusi dugu, ikusentzunezkoen konsumoa, zer nolako gorakada izan duen, eta gorakada horretan, erderak ze pisu hartu duen. Egundian, aspektu positibo batzuk. Euskarazko prentsak sekulako konsumoa izan du. Inoizko bizitari gehien, webgunetan, inoizko baina, horrek, kontrapartida zein da, justu, bizita gehien izan dituzten medio horiek, izan dutela, galera ekonomiko handia, izan dutelako publizitatea jaso eta horretar. Orduan, atzo, justu Euskaraldiaren aurkezten Euskaltzen dira, eta Andres Urrutiak, Euskaltzen buruak aipatu zuen, orden, inoiz baino ipuin gehiago jaso dituztela, justu aurreta gazten ipuin gehiagetan. Badirudi batzuk, konfinamendua eta bolara ere, aprobetxatu dutela idazteko. Badia aspektu positibo bat bere badaude, eta beste aspektu positibo bat izan da, agian, Euskalgintzan bertan ere, behintzat, komunitate kontzientzia handitu dela, elkarren beharra ere handitu dela, eta gure hauskortasunaren maila ere usaitu dugula. Alegia, irabazitakoa ez dagoela bermatua espaldin badugu jarraitzen dagoela. Hori ere ikusi dugu. Baina, beste guztia hor dagoen. Ez bakarrik Euskal Herriaren kasuan, munduko hizkuntza gutxitu askok aipatu dute pandemiak zer nolako kalte egin dian. Nabari bazue, kalte muturrekoak aipatzeagatik oso hiztun gutxiko eta adineko hiztun asko dituzten hizkuntza komunitate asko bere biziraupena bera arriskuan ikusi dute pandemiarekin. Puntu horretan ere iritzena, Eta azkena, txiskola bezalako programak faltan botatzen ditu telebistan. Nola egin dezakegu gizarte presioa ikusle hori aldatu da? Estimatuta dago galdera, eta egia da galdera egin duenak ere gutxienez 40 urte badituela.
nik ez nekit, baina justo atzo, nekien, da gaina, kasualidad batek esaten gau, bai zueken ateratzea eta ostras, gutxienez, bueno, errepika bete izan zen. Txiskolak, uste atzo, 25 urte ditzitula. Beraz, gutxienez, berroi urte, bai. Bueno. Baina askotara, nik uste badagoela, momentu honetan Euskal Gintzatik, Euskal Zanen aldetik, eskaera masibo eta oso garbia eta begira hizkuntzarekiko tratamendu aldatzeko eta programazio hobetzeko eta, bueno, hori gurreta, baita erderazko medioetan ere Euskaldunen bizilbidadea handitzeko. Uste hori mantendu behar dugula, importantea da Euskaldunen aldetik ere hori plazaratzea, eta horrekin batera, iruditzetek, importantea da ere, konsumo ere handitzen. Askotan gertatu zaigulako Euskaldunoi, eta hori lagun Valentziar batek aspaldi esan zian, ya es hora de que los vascos paséis de la reivindicación al uso. Eta hori, Google euskaratzeko kanpaina zela eta komentario batzu, eta Google euskaratzeko firmak bilduzian, baina gero Google euskaraz jarri zuten eta aukera zegoenean izan zian, eta hori ere badukagu. Gero, iruditzen zait, EITB aldatu beharra dukala, ari da. Ja, ikasturte honetan egon aldaketa batzuk nik uste nabarmenak, aurreko kursoarekiko, bueno, positiboak eta bueno, bide honean, baina oraindik ere bide luzea falta dela momentu honetan gure hizkuntza komunitateak eta euskararen biziberritzeak dituen beharrei modu egokian erantzun ahal izateko. Gero esango dut, egia da, barrutik ezautzen duelako, oso elementu komplikatu dela. Hori ere bai, ez da arrazo. Baina gaur egun egiten dena, baina oskotik egiten dela ere bai. Eta gero beste kontu bat eta da, eta berekin batera daukagun ikusentzunezkoen, daukagun esparru mediatikoari buruz ere reflexio bat egin beharrean daudela. Baldin eta etorkizunari behar bezalatuko baldin badiogu. Eta hori periodistakoa, bai prentsari dagokienez, bai irrati dagokienez, bai telebistei dagokienez ere. Ikus entzunezkorik gabe, euskarak ez du etorkizunik. Hori gabe daukagu, prentsari gabe, euskarak ez du etorkizunik, eta gure konsumo mailak oso apalak dira. Orduan ba, pizkate badaukagu hor, eta hori zer eskatu da, baina badaukagu komunitate hori ere zer eskatu. Eta, bueno, horiek prestatutako galdera kotoze bezitek, galdetuko zeinek egin ditu, bai, gero esan, gero bai ez, Beste inor, badu galderarik? Bai, bat aipatu zezun gai baten inguruan, faltan topatu dago, orain horiez, eta, altuxago, eta ez da zugatik, da negatik, faltan topatu den kontu baten inguruan, da iritzi jakineko nuke, estatusaren inguruan, euskararen legea, euskararen legeen inguruan, bai, pixkate, ea horren bide burutzen batean ote gauden edo ez? Bai, hezkuntza bera, nahi patu zuneko 80 pikotik. Gipuzkoako datua da, ez da zoritxarrez Euskal Autonomia Erkidegoko datua, are gutxiago Euskal Herriko datua, eskumen Euskalduntze eta Euskararen ezagutaren ingurukoa, eta pixkat horre ere badagoelako ez. Hezkuntza mailan zer-nolako panorama dagoen, ez delako berdina Gipuzkoan dagoen egoera, Araban dagoenarekin, eta are gutxiago Nafarroako herrian eta iparraldean dagoenarekin. Pixkat, lege aldaketa beharra, pixkat... Bai, gauza asko gelditu dira, horren ingurutik, ez dengo nizuke, hizkuntza gutxitu batek ezingo du biziraun, aldeko estatu bat ez bali badauka. Edo gutxienez, ez bali badauka kontra egiten ez dion estatu bat. Bez ez duela, estatu independienta da, estatu federala da, baina hori oinarrizkoa da. Alde horretatik,
ezinbestekoa zaigu, botere politikoa ere zenbat eta gure eskuago izan. Eta hortik hizkuntza politika egokia ondorioztatu, evidenta. Bigarrena da, dauden legei zer nolako zukua atera zezaien, momentu honetan dauden legeak badu, momentu honetan daukagun legeak dauka batez ere muga bat. Eta da, arnasguneak edo euskera hutsezko eremuak sortzeko ezartzen dituen mugak. Eta iruditzen hor da, daukagun oztoporik nagusienetako bat. Zorre jartzen du kristalezko sabai bat. Pasada daitekenean ere, noizean behin, etortzen da rekursua, etortzen da historia, eta hori ikusi dugu hainbat kasutan. Hor badaukagun muga hori nola ekidin eta nola gainditu, pentsatu beharko duguna. Besteak beste, momentu honetan, EAN, adinez, edo Katalunian, lege aldaketetarako estatu ikuspegia hartutare, daukagun zaitasunak nabarmenak delako. Eta gerta daitekelako, segun eta ze aldaketa planteatzen dian, segun eta nola dauden harremanak eta kontrako birusa ere. Uste hor, estrategia kontuak sartzen dira. Arrisku hori badaukagulako. Momentu honetan, aurreko ziratuko, hortaz ez du bitzen, hori sozio botatzen den, diskursoen mailan ere, da aurreko zirat dugu, estatuetatik hizkuntza minorizatuen kontrako diskursoak handitu eta gogortuko dira. Eta ez diskursoak bakarrik. Horrek ikatzen dituen, ondoriak eta bat ez. Eta gero, Nafarroako kasuari begira esate batera hori, eparaldeko ere bai, horre egiten du reflexioan nire, hau da, aurreko legealdia ikusita, horrengo gore ikusita, etorten dut, ofizialtasunera iristeko, hori den burua, zen den jorratu beharko genukeen biderik zen genuke eraginkorrera. Eta momentu honetan, uste dut, Nafarroan, lan bat egin behar dagoela, sendo bat, euskararen inguruko adostasun soziopolitiko hori, zabaltasun bat emateko, horrek, agian, eskatu dezake, ofizialtasunaren eskaria mantendu bai, baina lehen lerrotik pixkat apartatzea, eta agian beste errebindikazio batzuk errezago, hartu daitezkenak planteatzea. Hori planteatzen dut, nire zalantzekin, baina bueno, hori, eta gero iparraldeko kaso, komplikatuko momentuan. Eta hori esan da ere, legea ezinbestekoa da, hori garbi daukagu, baina legea aplikatuko da ere, gizartearen gehiago bat alde bali bada. Hor dago beti, horreka hori, noraino bultzatu batea eta noraino bestea. Pisatu da, Euskadintza boruen ere, ditugu ikuspegi diferenteak eta da, betona da. Eta, behin honek ere, iritziak ematen ditut, eta batzuetan, ez seguratzen zorrik. Baina hortik, momentu honetan, bai, asko preocupatzen da, bai, irritzen zaitu. Ikusiko dugu ze pasatzen da, Espainiarrean, frantzesa beste bide batetik, baina frantzesean ikusi dugu, murgiltza ereduaren kontrarea, bizar mugimendua nola zidia, hor debatea ere oso potentea dago, sektor batzuetan, kaso alde batzuetan. Eta Estatu Espainiarrean, ikusiko dugu, hau nola joan, baina, eskubiak hizkuntzen inguruko diskursoa gogortu du, nabarmen. Kuriosoa, hemen hauteskunde kanpainan oso apalduta da. Ez da notizi txarra izan. Eta gero Nafarroan, uste dut horre daukagura esmarketa potentea. Nola zabaldu. Uste dut oso egokiera, soziopolitiko egokian daudela. Eta erantzun ditudan, baina, gauza asko badaude eta ez ditu dira, suelto, baina gero,
horrekin lotuta, baina badukagu korapilo bat, neuzez, Euskal Zaleok oso horretik ere argituta ez daukaguna, eta esate baterako, ze planteamendu, Nafarroan, ofizialtasuna esaten dugunean, ze planteamendu daukagun herriberarekiko. Hori denok egiten dugu, eta ofizialtasuna esaten dugunean ere, zer esan nahi duen hori, nire impresioa da, hitzak bihurtzen dienean toten, neurri handi batean, arriskoa daukatzu ere, kontrarioak horri heldu eta beldurraren mamua astintzeko, ez? Hori gertatu da neurri handi batean. Eta hor zabaldu dira, gezur asko, horren inguruan. Horretik esaten nuen ere, ezinbestekoa zegula ez dandun horren gana gehiago zuzentzea. Eta esplikatzea esatea, ez zaitez eusaitzen beldurrik, honek esan nahi duena hau da. Hau da, bestela, sortzen dira beldurrak, eta oso arraiz manipulatu ditzezke. Eta hizkuntzaren inguruan oso arraiz manipulatu ditzezke beldurrak. Horamen ez autu ditugu. Ezkerrak genditu dira, neurri handi batean, baina horrendik ere sortzen dira, horrekoak. Ondo, beste alderaren bat, bada? Kao, banako. Beste galdera egiten mesedez. Egineko ditugu aldera bat. Bai? Euskara. Kulpa estantere. Bueno, Euskaraldian, orain taldetara joaten garenean, hizkuntza ohiturak aldatzeko eskatzen dugu. Eta ez dira gutxi hizkuntza ohiturak aldatzea zaila dela diotenak. Zuba, lehen esan duten dutela, ez? Lero kartetan gaztelania zituzten nun, da euskararako salto zenun. Orduan, hizkuntza ohiturak aldatzea lortu zenun. Zer lagundu zizun zuri hizkuntza ohiturak aldatzen edo nola, ze estrategia o ze... Bueno, nik uste barruko motivazioa dela. Barruko motivazioa eta kontzientzia. Eta egingarritasuna. Hemen, eta denok, nik uste gure esperientzia bintala kontatzen hasiko da gina, zango eduke. Zentzuekin aldatu izan dugu erderatik euskara, errez. Hori izan zen, eta askorekin oso errez aldatu den. Baina hori kontatu gara, erderaz egin zata, euskara kontu. Eta beste batzuekin asko kostatzezkigu. Eta da, gauza asko sartzen dira tartia. Kontatu behar, anekdota, leheno, aipatu dudan Valentzia honen bikotea, oso valencianista, katalanista, dira, bueno, hostia, eta dira hiru eizpak, eta hirura dira, eta idazlea da, bestea, tere, garral nogun, eta oskora, eta Valentzia da, katalana, hirurak, dira, Frantzien jaiotako. Bueltatu zian Valentziera, 8 behatzi, 10 urte zituztela. Bereien artean frantzesez ez zituzte. Eta esatu dut, ezin dugu. Mundo guztiarekin, katalan ez zituzte. Denekin, bereik ezin dute handatu. Zenbat eta gertuako, zenbat eta barnekoako, zenbat eta urdunka gehiago kostatzen da. Orduan, nik uste, batez ere, lan munduan edianak, aixerdean edianak, eta leku horietan erresagoa da aldaketa ematea, ohe barruan baino, lortzen dira. Eta sukalde barruan baino. Erresagoa da, bulegoan aldatzea. Eta orduan, behar nik uste hori dela transmetitu baduna ere, bueno, hasi aldatzen, erresenetik. Hasi aldatzen, gutxien kostatzen den honetik. Eta leku hauek, aurten, jorratuko ditugu lekurik, erresenetako dira. Animatu eta eman. Eta gero, hizkuntza ohiturak egin ahal izateko, bi baldintza. Bata, hanka sartzeko beldurrik ez. Eta bi, lotxa asko eduki. Baina dena etxean gordeta. Lotxa etxean. Eta umorearen
landu, eta ze batzuk badia, hori ikusi ditugun arrazoiak gotzu dene, kontzientzia falta, hori, motivazioa da, bestia dira, eske, edo hanka sartzeko edo dagoz, hori gainditzeko sistema. Eta humoreak asko lantzen du. Hau izan da ere ondo pasatzeko. Ez zibilizioak ateratzeko. Nik guraso Armando honekin, eta honekin bukatzea hitzaldiak ematerakoan, esaten nien. Guraso Armando eta batzuk euskara ikasten, eta gutxi zeketen, eta zen, ni se os ocurra empezar a hablar en euskera a los niños y a las niñas a las 8:30 de la mañana. Prohibido. Zegoiziko zortzitan ditan guraso guztik histeriko hori. Eta tanean juntan deukagun mila, eta eman behar zuko zarilla, eta bestea, esan, hor, ez hasi, orain zuri ez, hasi, larun bat arratsaldetan, jarri ez, musika jarri, jijiji, jojojo, abestia tengo dut, apatengo dut. Bueno, uste hori ere, aplikatu ditekera. Hamabostu horietan, gainera, apatengo dut. Ez sufritu. Entonces, horrek laguntzak duela. Eta guk ere bai, guk ere ondo pasatuta. Hori ere, zekit gaur ondo pasadezuen, baina eskertzen dizuet etortze, eta gero, hanka sartzen inguruan, anekdotat, eta honekin bai ja, bukatzen dut. Peño behin kontatu izan duet, agian bate jakingo. Hanka sartzeak zuzenketak olako historia. Noiz egin, nola, zergatik ze espiriturekin. Bueno, imaginatu, zuen gogoratu, edo pentsatu zuen amodio platonikoan. Beno dago da, zake ez engainatu. Ez daukazu esan gari, hemen dakazu pentsatu, egunero ikusten duzu da, hau gertau zekan, batek zen guztu, bere amodio platonika eta anxez dukan. Ikustezu, ez zan atrebitzen. Egun etorri, urtea etorri, egunero ez atrebitzen, eta hau baten besteak esate jo. Kaixo, gaur dagoeko planik badezu. Ez, kungoea apartzeltarekin. Bueno, parute. Bost urte pasatero, bide Donostia, Karrekin, Jortzea, jatetxea, musika goxua, kandela, oso, lehen platera, biharren platera, postera, kafearekin, besteak esate jo. Bueno, begietara begiratuz, gauza bat esan behar dizut. Maite dizut. Ez zuzendu. Momentu hortan ez zuzendu. Tengo poesía en la vida. Ope, anti-video, ¿cuántos?